Kaixo, Amurrioko udaleko plenora etorri gara salatzera bigarren urte batez Aiaraldea komunikabideak ez duela diru laguntzarik jaso eta dialogo bideak birreraikiak edo birreikiak izatea eskatzera etorri gara. 1700 eragile eta norbanako baino gehiagok eman zuten Aiaraldea komunikabidearen aldeko atxikimendua eta atxikimendu horiek ekarri dizkiogu gaur fisikoki udal gobernuari. Udal gobernuak eta alkateak ez dute egindako eskarei erantzun plenoan, momentuz. Eta horregatik fase berri batera igarotzea planteatzen dugu. Aiaraldea komunikabidea duela ia 15 urte sortu zen hain zuzen ere hemen, Amurrioko plazan. Eta jende horri zor garelako, hemendik aurrera herritarrekin eta elkarlanean arituko gara alde batetik daukagun diru laguntza defizit hori estaltzeko eta baita atxikimendu eta babesa handitzeko. Udaberrirako Kriston festa antolatuko dugu, ospatzeko komunikabidearen urteurrena eta gonbidapena helarazteko denei bazkidetzara eta elkarrekin festaz parte hartzera.